Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak izan zaitezte Steam Euskadi topaketetara. En primer lugar, permitidme que me presente. Soy Maitena Salinas y a lo largo de las siguientes semanas seré la conductora del ciclo de encuentros formativos al que hemos denominado Steam Euskadi topaketak. Este ciclo, organizado por Innobasque en el marco de la Estrategia de Educación STEAM liderada por el Departamento de Educación del Gobierno Vasco, contará con tres encuentros. En ellos abordaremos temáticas clave de la educación STEAM. Hablaremos de la integración de diferentes asignaturas o de las metodologías activas más adecuadas, de la cultura científica también y del pensamiento crítico, así como de las vocaciones tecnológicas o de cómo, por ejemplo, incorporar la diversidad en el diseño de las actividades para el aula. Hiru topaketa hauetan, 2023ko STEAM Euskadi sarien hirugarren edizioko sei irabazleak izango ditugu gurekin. Ekimen hauek bultzatu dituzten irakasleek, hezkuntza proiektu hauek zer diren eta nola jarri dituzten martxan kontatuko digute. Como preciéis, a lo largo de la sesión utilizaremos tanto el euskera como el castellano. Por lo tanto, para las preguntas que queráis hacer o que nos queráis enviar a través del módulo de preguntas, utilizad cualquiera de los dos idiomas. Cada encuentro constará de dos partes. En la primera se presentarán los dos proyectos y en la segunda las personas ponentes mantendrán una conversación en la que todas las personas que estáis al otro lado pues podéis participar mandando a través del módulo de preguntas vuestras inquietudes, vuestras dudas o lo que queráis compartir. Más o menos todo esto durará una hora y cuarto, como mucho. Y ya tenemos a las dos invitadas de esta primera conversación preparadas. Os las presento brevemente sin perder más tiempo. Marta Anza, de Txorierri BHI. Kaixo, Marta. Kaixo, arrastión. Arrastión. Bueno, Marta está en lugar de Xavier Monreal, de IES Boticazar BHI, que por motivos de salud no puede estar hoy con nosotros, pero nada grave, ¿eh? Xavi, te mandamos desde aquí muchísimo ánimo para que te recuperes pronto. Y por otro lado tenemos a Anne Leni, de Etxebarri BHI. Kaixo, Anne. Opa, arrastión. Arrastión, Zuriere. El encuentro de hoy girará en torno a cómo integrar proyectos STEAM desde el aula, que como vais a poder comprobar, están presentes en las dos iniciativas que vamos a presentar a continuación. Por lo tanto, doy paso ya a Marta Anza. Marta Anza fue profesora de física y química en Boticazar el curso académico pasado y es responsable con Xavier del proyecto STEAM Zer o guía Jan Uraizan. Durante este curso académico trabaja como profesora en el Instituto Txorierri de Derio y es miembro del equipo responsable del proyecto STEAM en dicho centro. Marta, zurea da hitza, zuen proiektuaren gakoak zeintzuk diren azal diezaguzun. Ederto, eskerrik asko. Bai, ba, Maitena, esan duzun bezala, gure Boticazarreko STEAM proiektuaren izenburua zer jan ura izan da, bi moduz irakur daiteke, zer rogian ere bai ura izan, eta erderaz erantz, itzuliko genuke, ba, somos lo que comemos. Egileak Xavier Monreal eta ni neu izan gara, eta STEAM taldearen barruan ere bai dinamizatzaile bezala, ba, Maider Alvarez irakaslea izan dugu gurekin. Esan behar dut oso talde ona egin dugula, ba, Xavier biologia eta geologiako irakaslea delako eta ni fizika eta kimikakoa, eta arduan ba, talde lana bi disiplina hauek landuz ba, oso garrantzitsua eta klabea izan da proiektu hau aurrera ataratzeko. Gure proiektu hau, zer jan ura izan, garatu egin dugu batxilergoko lehenengo mailan eta batez ere kultura zientifiko irakasgaiaren barruan. Egia da ikasleek ba, hainbeste jarduera ezberdinak, disiplina ezberdinetakoak egin izan dituztela eta vertikalak, hau da beti ogiaren inguruko produktuari lotura eginez, eta esan beharra daukat, ba, kultura zientifikoko ikasle hauek, bai kimika, biologia, anatomia eta beste irakasgaiak ikasten dituztenez, ba, kultura zientifikoaz gain, ba, ikasgai hauetan ere bai, ba, parte hartu dute. Egin ditugun jardura guztiak programazio didaktikoetan txertatuta egon dira, eta oinarri daukate kurrikulumean.
Lehenengo urtean, bi urtez egin izan dugunez, ba, legea, hezkuntzako legea ezberdina izan, iaz Lonloeko legearekin ba, egokitzapenak egin genituen. Kultura zientifikoko arlo honet ikasgaian bi hiru talde izan ditugu. Bi euskeraz ikasi izan dute eta beste bat ingelesez. Eta proiektua hiru talde hauetan garatu dugu. Egindako jarduera guztiak eta plangintzak, adierazpenak, faseak, evidentziak, Botikasarreko web orrialdean aurkitu ditzakezue. Badaukazue hor helbidea, Botikasar web orrialdean sartuz, ba, lotura dago proiektuarekin, publiko moduan jarrita dago guztia, egindako guztia, danontzako erabilgarri izateko. Beraz, animatzen zaituztet, ba, web orrialdean sartzen. Proiektua aurrera ataratzeko hainbeste aliantza izan ditugu eta esan behar dut oso lagungarriak izan direla. Alde batetik, ba, Innobasquek organizatutako STEAM sare jarduerak izan ditugu, horraz izan gure formakuntza STEAM proiektuak aurrera eramateko orduan, eta ogiaren inguruan, Neiker Teknaliako bioteknologiako STEAM sare jarduera bat egin dugu. Bestaldetik, Elhuyar Fundazioaren zientzia sokan parte hartu izan dugu proiektuarekin, eta haiek eskainitako ikertzaileen laguntza oso balioagarria izan da. Izan ere, ba, Euskal Herriko Unibertsitateko Farmazia Fakultateko Gluten 3S taldea, ogiaren inguruan ikertzen duena, ba, oso importantea izan da gure proiektua aurrera ataratzeko. Jonathan Miranda eta Olaia Martinez izan dira gurekin. Bestaldetik, Iker Baske Fundazioak ere bai, iazko kurtso hasieran emakumeak zientzialariak ere egitasmora gonbidatu gintuzten eta bertaratu ginen, plazer handiagaz, esan behar dut, eta kultura zientifikoko ikasleak eraman genituen ekitaldi honetara. Helburua, gure proiektuaren helburua, honakoa izan da. Ogi unibertsala, gozoa, jasangarria eta osasuntsua ekoiztea. Hau da, ikaslei botatzen diegun erronka. Gai algara olako ogi bat ekoizten, bertan beste helburu batzuk garatu egiten ditugu, ala nola amaorearen ekoizpenean prozesu fisiko-kimikoak eta biologikoak aztertzea, eta elikaduraz, osasunaz eta ekonomia zirkularaz ere aritzen gara proiektuan. Agenda 2030-eko helburuak ere bai garatu egiten ditugu, asko azpimarratuz genero berdintasunaren helburua. Hemen ikus dezakezue ikasleek egindako ogia, amaorez egindako ogia, hain zuzen ere. Vale, ba esan dudan bezala, proiektu vertikala da, produktua ogia da amaierako produktu bezala, eta kultura zientifikoan ama horrea prestatzen dugu, baina gero beste disziplinetan edo irakasgaietan lotura egiten dugu proiektuarekin. Biologiako irakasgaian metabolismoa aztertzen da, eta ogian zein ama horrean gertatzen diren hartzidurak, bai hartzidura laktikoa eta hartzidura alkoholikoa. Biologia, geologia eta ingurumen zientziatan ogian ematen den mikrobioekosistema edo mikroorganismoen ekosistema aztertzen dute eta ama orea ekoizten dugunean legamiak aztertzen dituzte mikroskopioan. Kimikan, kimikako irakasgaian, ama orean ematen den azido laktiko kontzentrazioa neurtzeko ba, azido base valorazioa egiten dugu. Fizika eta kimika irakasgaian aldiz, pH-aren kontzeptua lantzen da, temperatura neurtzen dugu eta pH-a amaorearen ekoizpenaren zehar, ikusten dugu zelan pH-a jaisten dan azidotasuna sortzen delako amaorean, dagozkion aldakuntzak ere bai behatu egiten dira, eta bar, eta bar. Bestaldetik, ogikatak egin ditugu. Amaorea ekoiztu dugunean, kata ezberdinak egin ditugu, ogi industriala bat dastatuz, ogei barra bat zuria, gure ama horrez egindako ogia, eta gero aurrera gozalduko dudan bezala, ba, gluten bako ogi bat prestatuz ere. Eta katak egin ondoren, inkesta batzuk pasa izan ditugu.
ba, zein izan dan gustokoena, zein izan dan azidoa eta holako galderak planteatuz. Eta matematikako irakasgaian barruan, ba, datu hauek tratatu egin dira eta emaitzak aztertu. Anatomian, digestio aparatua aztertu egiten da eta glutenak sortzen dituen intolerantziak eta beste gaixotasun batzuk ala nola zeliakia eta bar. Gluten hiru eze taldeari esker, ba, zeliakiaren inguruan asko ikasi egin dute ikasleak, eta gluten bako hogi bat ekoizteko errezeta bat lusatu egin ziguten. Orduan, horri esker, zagarrondakinak aprobetsatuz, zagarrautza bat sortu egiten da, eta zagarrautza hau erabili egiten da gluten bako hogi bat ekoizteko. Eta beraz, ekonomia zirkularraren kontzeptua zabaltzen dugu eta aztertzen dugu ikasleekin. Hori ekonomiaren irakasgaiaren barruan. Eta giltza, kultura zientifikoko irakasleak dira, haiek ezagutzen dute proiektu osoa batez ere ba, beste irakasgaietan ere bai parte hartzen dutelako, eta haiek arduradunak dira ba, Lujarrazokan parte hartzeko logoak diseinatzen, infografiak prestatzen, bideoak, estanda diseinatzea, eta bar, eta bar. Horri ikusten duzue, ba, haiek egindako logoa aurreko ikasturtean. Poltsak ere bai egin genituen, azokara joateko, eta bar. Metodologia dagokionez, ba, gure metodologiak diseinatutakoak aktiboak dira, talde lana egiten da, kompetentzia guztiak garatzeko, lan kooperatiboa egiten dugu, taldeen ba, irakurketa partekatuak planteatuz, hainbat eta hainbat jarduera ezberdinak egiten dira. Ahozko aurkezpenak, laboratorioko txostenak idatzi, artikulu zientifikoak, hitzaldietan parte hartu, eta bar, eta bar. Metodologiare bai proiektuetan oinarritutakoa da, eta irakasgai batzue bakoitzean azpi erronkak botatzen zaizkio ikasleari. Hala nola, ba, aurrengo zerrendan agertzen direnak. Ba, zeintzuk dira osagaiak eta prozesuak ogi osasuntzu bat ekoizteko. Zer dan ama orea eta zen olako aldaketa fiziko-kimikoak gertatzen dira bere prozesuan. Behaketa eta aztertzea ba, ogiaren prozesu metabolikoak eta katak egiten ditugu. Zeliakia edo gaizotasun zeliakoa eta beste glutenarekin lotutako ba, gaizotasunak eta digestio aparatu eta barreta bar. Eta ekonomia zirkularrean ere bai, ba, zelan ekoiztu ogi gluten bako ogi bat. Proiektua garatu ostean, beste parte importante bat, bada zabaltzea emaitzak eta horretarako ba, Lujar Zientziazokan parte hartu izan dugu bi urtez, bigarrenean badagozkio nobekuntzekin, eta igez, Danimarkako Hillerrote irian kokatuta dagoen instituto batera joan ginen, bertan Food and SDG Agenda 2030-eko helburuak lantzeko topaketa batean. Bertan gure STEAM proiektua aurkeztu izan genuen Norvegiako, Danimarkako, Italiako eta Euskaldunen arteko topaketa honetan. Topaketaren gaia elikagai osasuntsuak izan da eta Kopenhageko UN City egoitzara joan ginen, ba, tailer bat egitera agenda 2030-eko helburu hauek lantzeko. Eta hor ikusten duzu argazkia ba, ikasle guztiekin. Gure proiektu honetan, beste helburuen artean, asko azpimarratu nahi izan dugu berdintasun, genero berdintasunaren helburua, horregaitik irabazi izan genuen edo aipamen berezi bat jaso izan genuen Euskadi sarietan, eta lehenengo urtean gluten hiru eze taldeko Jonathan etorri izan bazen erronka botatzera gure ikaslei, iaz Olaia Martinezeri eskatu genion ikastetxera hurbiltzea. Eta argazkian ikusten duzue, oso emakume asko daude talde honetan, eta bere esperientzia kontatu zigun ogiaren ikerkuntzaren inguruan, eta baita bere aguneroko bizitza zelakoa den. Eta gure ikasleekin ba, konpartitu zuten informazio hau.
Bestaldetik, ikerbazkeko egitasmo honetan, hiru zientzialari homenatuak izan ziren, Marta Olazabal, Jasone Zenoz eta Amanda Sierra, eta haiekin ere bai hizketan egon ginen, oso hurbilak izan ziren, eta bueno, proiektua kontatu genion, eta bueno, oso esperientzia polita izan zen ikasleentzat. Esan beharra daukat ere bai, Neiker Teknaliako Leire Barandaia, bioteknologiako STEAM sare jardueran parte hartu zuela, ikastetxera etorri zen hitzaldi bat emotera, eta zelan erabiltzen duen bioteknologia bere patata barietateak hobekuntza genetikoak egiteko kontatu zigun. Bergarako Laboratorio Museoan ere bai izan ginen, kultura zientifikoko ikasleekin, transgeniko bat egiten, eta bertan nire osinalde ikertzailea izan genuen ere. Bai, horrek izan dira gure harremanak emakume zientzialariekin. Eta ikastetxean ere bai, hainbat ekitaldi egin dira hori, figura hau indartzeko. Guretzako emaitzak oso onak izan dira, oso pozik gaude lortutako batez ere ikasleen kanpistutako motivazioarekin, iaz kultura zientifikoko hiru talde egon baziren, aurten matrikulatuta daude 5 talde kultura zientifiko irakasgaian, eta nire ustez horrek badauka nolabait irakurketa bat egiteko aukera, ikasleek esaten ari digute interesgarria dela olako proiektuak egitea, eta bokazio zientifiko eta teknologikoak areagotzea ondo dago. Hemen ikusten duzu ere bai formakuntza honetan Zabi koordinatzailea Scientix kongresuan ere bai parte hartu izan duela, eta STEAM Eskulabel sigilua edo lortu izan du ikastetxeak. Eskerrak eman nahi dugu gure dotxaguz benetan gluten hiru ez Euskal Unibertsitateko Farmazia Fakultateko taldeari, bereziki Olaia Martinezeri eta Jonathan Mirandaneri haien ekarpenengatik, Nerea Osinalde Bergarako Laboratorio Museoko ikertzailea, Leire Barandaia Neiker Teknaliako ikertzailea ere bai, Imanol Guillen gure proiektuan arteari dagokionez diseinu grafikoak eta egiten lagundu bai gaitulako, eta Botikasarreko beste irakasle guztiak inplikatu egin direnak gure proiektuan, bereziki Maider Alvarez, eta baita Idoia Pujana zuzendariari ere bere apoioagatik eta laguntzagatik proiektu hau aurrera atera ahal izan dugulako. Eskerrik asko, Marta. Bueno, Aneri paso eman baino lehenago galdera bat egingo dizut, ondo baderitzozu, bai? Oso interesgarria, bikaina proiektua zer jan ura izan, zenbat arrazoi dagoen, zenbat egi dagoen bakarri horretan. Egin duzuna gainera da, proiektu bat oso koherentea, hasieratik bukaera arte, inklusiboa dena ere bai, ogia bestelako oinarrizko elikadura produktu bat erabiliz, ez? Eta estimak nola txertatzen diren ikusteko aukera izan dugu. Zeintzuk izan ziren edo ze fase kritiko pasatu zenuten guztia ugaratzerakoan? Zein izan zen akaso erronka handiena? Erronka izan da agian kurrikulumarekin lotura egin. Eta horretan beti aurkitzen dira zailtasunak oinarrizko jakintzak dagokionez. Baina kompetentziak azpimarratuz esan beharra daukagu adibidez pH kontzeptuak agian batxilergoko lehenengo mailako ikaslek ez baldin badute oraindik asko ezagutu izan edo aukera hori izan. Erabil izan ditugu bigarren mailako ikasleak lehenengo mailako ikaslei jakintza horrek azaltzen. Eta horrela egin dugu ere bai nolabait maila ezberdineko ikasleak inplikatu. Baina bai, erronka izan da batez ere lotura hori kurrikulumarekin eta gero beharrezkoak diren ordutegiak eta bultzatzea kodo zientziala antzeko edo taldeak batzeko eta bar eta bar. Eta horretan zuzendaritza taldeak ere bai asko lagundu du. Azkenean saretze lan bat ere izan dela, ez? Horrek ere, gainea bere garrantzia, ez? Bai.
garrantzi gehigarria. Ba, mila esker, Marta, zure esperientzia arrakastatxo, parte kautzatik, minutu gutxi barru ikusiko dugu elkar, bai? Ederto ba, eskerrik asko. Mila esker. Eta datorkiguna, Ane Leniz, fizikan doktorea da, IES Etxebarri BHI-ko fizika eta kimikako irakaslea eta proiektuaren arduradunetako bat. Ane, nahi duzunean, zuentzutako prest gaude. Bale, ba, eskerrik asko Maitena. Bueno, arratsaldeon, Maitenak esan dauen bezala ni Ane Leniz naz, Etxebarriko fizika eta kimikako irakasleetako bat, eta STEAM proiektuko arduradunetako bat. Ondo esan dauen bezala, o esan dugun bezala, arduradunetako bat, eta hemen falta dira oso pertsona garrantzitsuak, bai, azalpenak eta aurkezpena egitera ni nator, baina taldean bertan badaude Gotzone Larrea eta Ainhoa Lopategi, direnak bueno, proiektu honen burua eta eskuak baita. Orduan, bueno, agur bat beraiei, ez dakit ikusten egongo diren, baina proiektu hau ezingo litzateke aurrera atera beraien lanik gabe. Bueno, gure proiektuaren izena Galaxiaren Zaindariak da, proiektu nahiko sumea da eta DBH 3. mailan kokatuta dago. Eta, bueno, proiektu hau duela bi ikasturte gauzatu genuen pandemia ondorengo lehengo bigarren ikasturte horretan hori da, bai. Pandemia ondorengo ikasturtean, bai. Eta klima aldaketa zeukan gai nagusi. Proiektuaren helburu orokorrak nik uste dut direla STEAM proiektuetan ditugun helburuak, ez? Beti erabiltzen ditugun helburu horiek. Alde batetik ikasleen ikaskuntza zientifiko-teknologikoa bultzatzea, disiplinen arteko tasuna ere, aurretik Martak aipatu duen bezala, eta baita pues eremu honetan, eremu zientifiko-teknologikoan bokazioak handitzea, bokazioak kopurua handitzea, bereziki nesken kasuan, bai ikusten dugulako hor badagoela pues utzune handi bat. Eta burtso bat zehatzagoak izateko, ba, landu nahi genuen klima aldaketa izan zen, ikasleen errespen, zera, kontzientziazioa ingurugiroarekiko, errespetua, hori lantzeko bai ikerketa zientifikoan trebatzea eta bestetik ba sormena sustatzea eta ikastetzean genukan irude inprimagailu bat erabiltzea beraien ideiak gauzatzeko. Ba, ikusten genuelako ba bueno, pues inprimagailu horreri ere pues erabilgarritasuna eman algeniola, ez? Bueno, eta guzti hau aurrera ateratzeko ikaslei arazo egoera bat planteatu genien, arazo egoera fiktizio bat, guztiz fiktizio bat. Esan genien, ba, nola estralurtarre batzuk ikastetzeko irakasle taldearekin kontaktuan jarri ziren, ari zirelako galaxian ba, identifikatzen eta salbatu nahian arriskuan zeuden planetak. Eta orduan, gure ikasleen bete beharra edo egin beharra zen lurraren diagnostikoa egin eta zelako egoeran zegoen ikertzea, eta gero pues, ikerketa horren zabalkuntza, eta ba, gure inguruari, herritarrei ezagutaraztea lortutako emaitza horiek. Bueno, horretarako metodologia aktiboak erabili genituen, hasi ginen eszenaren girotzarekin, debateak sortu genituen, iragarpenak egin zituzten, esperimentuak, ikerketak, ondorioak atera eta bukatzeko ba, aurkikuntza komunikatu. Hori guztia egiteko, hiru fase desberdinetan banatu genuen lana, bueno, proiektua. Lehenengo fase izan zen fase teorikoa, arlo desberdinetan ikerketak eta esperimentuak egin zituzten. Gero, bigarren fase praktikoago batetan, egindako ikerketa eta esperimentu horietatik produktu batzuk sortu zituzten, aurrera gogo basanduko ditudana, ba, maketak, posterak eta bar. Eta hirugarren fase eta guretzat ba, proiektuaren muina dena, izan zen, lortutako ikerketa eta esperimentu horien emaitza estimazokan plazaratzea. Estimazoka da ikasturtea bukaeran. Ikastetzen egiten dugun azoka, zientzia azoka bat, bueno, estimazoka bat, urtero egiten dugu, eta honetan ba, proiektua modu global batetan azaldu behar dute ikasleek, ikastetzeko maila guztietako ikaslei. Ikasle guztiak pasatzen dira azokatik eta jaso egiten dute STEAM proiektuaren hori, bukaerako diseinu hori. Bueno, disiplinarteko tasuna aipatu dut hasieran helburu bezala eta bueno, hori garatzeko ba DBH 3. mailan orain arte kurrikulum aldaketa aurretik posible zen disiplinarteko tasun hau oso modu globalean garatzea ikasle guztientzat derrigorrezkoak zirelako hemen aurkezpenan agertzen diren
bost irakasgai hauek, bai? Eta orduan proiektua landu genuen fisika eta kimika, biologia eta geologia, teknologia, plastika eta matematika irakasgaietan. Aldi berean, hasi ginen bigarren ebaluaketan proiektuaren aurkezpenarekin eta ikerketekin, eta ikasturte bukaera arte ia, ba, arlo batetan edo bestean proiektua garatzen aritu ziren. Eta, bueno, hemen sartuko naiz, saiatuko naiz apurtzo bat azaltzen, zer dan ikasgai bakoitzean egin zuten lana. Fizika eta kimikan klima aldaketaren eragileak aztertu zituzten, eta prozesu kimikoekin lotutako giza jarduerek ingurumenean duten inpaktua landu zaurien ikasleek. Gero biologia eta geologian eragile horiek aldaketa klimatikokoak edo bueno, eragile horiek edo aldaketa klimatikoak ekosistemetan duen eragina landu zaurien eta baita fisika eta kimikan aztertutako eragileen ondorioak. Horiek ikertu eta bueno, eta hien inguruko lanketa egin zaurien eta teknologian egin zauriena izan zen, energia eredu desberdinak ikertu, gaur egun ditugun eredu hoiek sortzen duten karbono dioksido isuria nolakoa den aztertu, eta hoien gaineko alternatibak proposatu zauri esan, bai? Eta orduen alternatiba hoiek bilatzerakoan, ba, energia berriztagarriak landu zituzten apurtzo bat. Matematikan azken urteetako datu klimatologikoak batu zituzten eta grafikoak sortu zituzten, eta gero grafiko horien interpretazioa landu zaurien, eta plastikan berezikin zaurien izan zen, ba, sortu zaurien lema bat, klima aldaketari aurre egitera bultzatzekoa, eta lehiaketa txikitxo bat egin zaurien, grafiti lehiaketa txiki bat, eta irabazlearekin, ba, tote bajak eta poltsak sortu genituen estimazokarako. Sartuko naz apurtze bat esplikaten zeintzuk izan ziren jarduera zehatzak, zeintzuk ze gauza egin genituen irakasgai bakoitzean, berezik iruditzen zaidalako agian zati praktiko hori izan daitekeela interesgarriena. Ikustea, ba, holan teorikoki azaltzen dugun guzti hori nola gauzatu egiten den gero irakasgaietan, ezta? Eta, bueno, esan dutzu edan bezala, ba, fizika eta kimikan hasi ziren proiektu hasi zaurien aztertzen, zeintzuk diren klima aldaketaren eragileak eta nola eragiten duen giza jarduerak eragile hoietan, eta horretarako egin zuten ikerketa txikietako bat izan zen karbono dioksidoa sortzea eta neurtzea karbono dioksido hori atmosferan. Bueno, iruditan ikusi dezakezuen bezala, alde batetik errekuntza erreakzio simple baten karbono isuria neurtu zaurien, eta baita erreakzio kimiko oso ohiko bat, bueno, laborategietan erabiltzen dugun erreakzio kimiko baten karbono isuria, ospina eta bikarbonatoren erreakzioarena. Eta horretarako erabili genituen, ba, ez dakit ezagunak egingo zaizkizu interesna hauek, pandemia ostean ikastetzetan agertu zirenak aireko karbono dioksidoa neurtzeko. Bestetik pH adierazleak ere erabili zituzten, asa morearen saldarekin, pH desberdinak ikusi zituzten, eta ikusi zaurien baita, ikertu zaurien baita, nola karbono dioksidoa urari egiten baldin badiogu, bueno, naturan gertatzen den bezala, ba, gizakiaren jardueraren ondorioz, uraren pH aldatu egiten den eta ura azidotu egiten den. Horretarako pajita bat erabili zaurien, putz egin, karbono dioksidoa uretan sartu eta ikusi zaurien nola uraren kolorea aldatu egiten zen eta horrek adierazten zuen ba, uraren azidotasuna aldatu egin zela. Gauza gehiago, ba, berotegi efektua eta karbono dioksidoaren arteko harremana ikertu zaurien bebai, hemen hiru ontzi ikustitzakezue, ontzietako bakoitzak atmosferarik ez duen egoera bat irudikatu nahi du. Honetan ez dago erloju beirarik, beraz airea badago, baina ez dago atmosferarik. Honetan erloju beirak irudikatu nahi du atmosfera badagoela. Eta azken honetan, atmosfera egoteaz gain, hemen barruan sartuta dago aurretik ikusi dugun ospina eta bikarbonatoaren arteko erreakzioa, karbono dioksidoa sortzen duena, eta hiru ontziak jarri zituzten bonbila baten azpian ikusteko berotegi efektuak nola eragiten duen temperaturaren igoeran. Eta bueno, oso argi ikusi zaurien, imaginatuko duzuen moduen, temperatura kasu guztietan igo egiten dela, baina bereziki nabarmena dena karbono dioksidoa duen ontzi honetan,
askoz ere gehiago igotzen dela temperatura beste bietan baino. Beste jardueratako bat izan zen itsas korronteen azterketa, hemen ere ba ura tintatu zaurien jodoarekin urberoa eta ontzi batetan sartu eta konbekzioz ikusi zaurien nola urberoa gora igotzen zen eta izotza urdinez tintatu zaurien eta uretan sartzerakoan ba ur hotz hori behera nola joaten zen ikusi zaurien bebai. Bai, eta aulotu zaurien ba hori itsas korronteekin. Bueno, itsas mailaren igoeraz ere aritu ziren, ikusi zaurien ze desberdintasun dagoen izotza urtu egiten denean poloetan ba, lurraren gainean dagoen izotzaren urtzea edo uretan dagoen izotzaren urtzeak nola eragiten duen batek eta besteak itsas mailaren igoeran. Eta hori izan zen hori fizika eta kimika eta biologiarekin lotutako jarduerei dagokiena. Eta bestetik, ba, teknologian adibidez, esan dugun bezala, ikertu zituzten energia eredu desberdinak eta energia eredu alternatiboak. Eta, bueno, zentratu egin ziren, bereziki eguzki energia solarrean eta aerosorgailuetan eolikoan, bai? Orduan, erronka izan zen, auzo berdeak sortzea eta taldeka maketak sortu zituzten. Aerosorgailu horiek sortzeko esketzapen aerosorgailuen diseinua egin zaurien taldeka, bakoitzak bere diseinu desberdina eta irudeko inprimagailuekin aerosorgailuak inprimatu zituzten, sortu zituzten, eta plaka fotovoltaiko txiki batzuekin eta ledak jarrita, eguzkiaren argiarekin lortzen zaurien baita auzoetako argia piztea. Eta aerosorgailuak, ageria da ikasgela barruan haizerik ez dagoela eta orduan haizea sortzeko ba erabiltzen genuen ilea sikatzeko sekadoreak. Eta bueno, parte hartu zuten baita aniztasun kurrikularreko taldeek, beraiek sortu zuten garita meteorologiko bat neurketak egiteko, zoritzarrez bueno, gaur egun garita hau jasin dugu erabili puskatuta dagoelako, baina oso lantzukuna egin zuten beraiek ere. Eta lortutako emaitza guztiak ba, plazaratu zituzten posteretan. Bai? Irakasgai bakoitzan egindako ikerketak eta lortutako emaitzak ba, posteretan jarri zituzten, ondoren gero aipatu dudan estimazokan zabaltzeko, egindako guztia zabaltzeko. Bon, hemen ikusten zakezu hori plastikan egin zaurien grafitia eta grafitiarekin sortutako tote bajak. Eta bukatzeko ba, gure proiektua bukatu egiten da estimazokan, ikasturte bukaeran dagoen estimazokan, eta honetan ba, azalpena modu globalean ematen diote ikasleek ikastetzeko maila guztietako ikaslei. Oso lan potoloa da estimazokan egiten duguna, bost eguneko antolakuntza potentea delako, koordinazioa oso handia, udalarekin ere, kulturetzea erabiltzen dugu, bertan egin diren STEAM proiektu guztiak erakusteko eta azalpenak emateko, eta bueno, oso polita izaten da ikustea nola modu voluntarioan ikasletako batzuk azaltzen duten goitik behera proiektu osoa, arlo guztietan egindakoa, eta kapasak diren modu global baten ikusteko egindako proiektua, ez? Eta disziplinartekotasun hori pues agerian usteko. Eta bueno, printzipioz hori da guztia eta ja hori da guztia. Galdera. Hori da guztia. Aze proiektu txarrak dituzuen. Ane, Martari paso eman baino lehenago. DBH-ko ikasleen arlo zientifiko zein teknologikoa sustatzen saiatzen ari zarete, baina zure ustez, zeintzuk dira edo izan dira adin hauetako neskamutilak proiektu honetara engantzatzeko funtsezko alderdiak? Zer esango zenuke? Ba, galdera saia. Zeintzuk diren beraiek engantzaten dituztenak ez dakit. Guk uste duguna, bai. Engantzatzeko bestekoa dena da, bereziki ba, oso lan praktikoak direla. Lantalde kooperatiboak erabiltzen dituztela eta funtzionatzeko modua desberdina dela, ez direla irakasgai tradizionalen lan egiteko moduak.
Eta, ba, bueno, gainentzeko proiektuetan bezala, oso lotuta daudela, ba, kanpotik jendea ekartzen dela normalean bokazio horiek bultzatzeko, hitzaldiak ematera, eta gero beti daukatela baita, estimazoka hori, ikasturte bukaerakoa, ezagutzen dutena, ze DBH lehen, oza, proiektu hau DBH irugarren mailan gauzatu zen, eta urtero estin proiektua orain arte DBH irugarren mailan gauzatzen dugu ikastetzean, bai? Aipatu dudan bezala, ba, bost arlo horiek maila horretan ematen direlako, eta horrek albidetzen duelako proiektu, disziplinarteko proiektu potolo bat gauzatu alizatea ikasle guztiekin. Orduen, karo, beraiek aurreko ikasturtetatik badakite, irugarren mailara heltzen direnean horrelako proiektu bat gauzatuko dutela, eta nik uste dut horrek moduren baten bai motibatzen dituela, ez? Jakiteak proiektu hori luzapen nahiko potoloa duena eta bost arlo implikatzen dituena gauzatuko dutela DBH irugarren mailan. Bai, bai, benetan horrek animatzen duela, ez? Horretara parte hartzera eta zuk diozuna denboran gainea, ez? Ikusten duzula eta talde lana eginez horrek baduela erantzun bat, ez? Errealitatean ere eta partekatu daitekela. Zorionak zuei ere. Bueno, Marta, esango diot Martari etortzeko, berriz ere, ogietorria, berriz ere, Marta. Orain ja topaketaren solasaldiari ekingo diogu, bai? Hasiko dira galderak botatzen. Eta nik batekin hasiko natzaizue bixkate bidea irikitzen. Marta, zure uste, zein oztopo aurkitu dituzu disziplinanitzeko proiektua diseinatzeko orduan? Ba, lehen esan bezala, lehenengo kurrikulumarekin ez du lotzea, oinarrizko jakintzak bermatuta egoteko, lehenengo batxilergoko, lehenengo ikasturte honetan gauzatzen dugunez proiektua, ba, gero bigarren batxilergora begira, ba, jakintza horrek ikusita egon behar dira. Eta eguneroko bizitzako fenomenoekin lotura egin alba dugu, ba, ogiaren kasua bezala, ba, asko hobeto. Modu horretan, bigarren mailara heltzen direnean, ba, kontzeptu batzuk landuta daude, baina barneratuta modu egokian. Oztopoak, ba, horrek, lotura horrek egitea, gero ideia batekin hasten zara eta dana ehundu arte, ba, ideiak landu behar dira, etortzen zaizu ideia bat, ez dakizu ondo zelan geratuko den, baina purka-purka da, ideia hori ez baztertzea eta joatea zabaltzen eta aliantzak bilatzen eta beste irakasleak inplikatzeko, beste irakasgaietan parte hartzeko ere, eta bueno, ba, hori izango nuke. Hasi dira, galderak iristen, botako dizuet bat. Iziarrek dio, azaldu dizkigu zuen proiektuak DBH-ko hirugarren mailako eta batxilergoko lehenengo mailako ikaslek garatu dituzte. Zuen ezagutzen eta esperientzian oinarritutako egoera ideal batean, zuen ustez, zein mailatatik hasi behar da horrelako proiektu eta metodologiak lantzen, adibidez zanen, zeu hasi mesedez. Nik esango nuke hori, alik eta lasterren garatu albaldin badituzte, hobeto. Zene dute, LH-tik ja horrelako proiektuak landuta ekartzen baldin badituzte, fenomeno, eta DBH lehenengo mailan guri institutotan garatu albaldin baditugu, pues hori, pues ederto, ez guk, de hecho, maila guztietan garatzen ditugu estin proiektuak, esango nukena da, gainontzeko proiektuak txikiagoak direla, ez daukatela horrelako dimentsio handirik, eta lotuta aurreko galderarekin, zaintasun potoloetako bat, da, irakasleon arteko koordinazioa, horrelako proiektuek, proiektu handiek, koordinaziorako denbora eta lan handia eskatzen dute, eta askotan hori falta zaigu. Ikastetxek eta zuzendaritzek egin behar esaten dituzte esfortzu handiak irakasleon arteko koordinazio momentu horiek bilatzeko, orduak behar direlako horretarako. Baina, bueno, nik uste dut hori posibili izango balitz eta orduak izango bagenitu horrelako gozak antolatzeko, zenbat eta harinago horrelako proiektuak landu, orduan eta hobe ikasleentzako, ze bokazio zientifiko-teknologiko horiek landuago egongo lirateke, genero ikuspegia hobeto txertatu izango litzateke, guretzat klabea da, parkatu enroiatzen baldin banaiz, baina guretzat klabea zen DBH hirugarren mailan aplikatzea baita genero ikuspegiari dagokionez, hirugarren mailan ja laugarren mailarako hautazkoak eskatzen dituztelako. Eta hor ikusten dugu badagoela galera handi bat neska gaztetan, ez? Bokazio zientifiko-teknologiko horiek bultzatu behar ditugula, nesken gan, eta motibatu behar ditugula
arlo zientifiko-teknologikoak hartzeko. Orduan, guretzat, hirugarren maila klabea zan, bereziki horregaitik. Laugarren mailari begira, bultzatu nahi genitulako gure ikasleak, ba, oraindik ere, arlo zientifiko-teknologikoak aukeratzera. Eta orduan, garatzen baldin baituzte horrelako proiektuak arinagotik, ez? Ba, uste dut bultzada handia izango litzatekeela, eta oraindik lorpen handiagoak izango genituzkeela horri dagokienaz. Bai, Marta, zure iritziz? Bai, guztiz ados anerekin, zalantzarik ez, nire esperientzia da, baina agian ikerkuntzan aritu izan naizelako, ba, zenbat eta maila altuagoetan olako proiektuak egitea, ez dakit, ba, gauza potoloagoak edo teknologia aldetik ba, beste tresna batzuen erabilpera sustatu aldugu, ba, pH metroen erabilpena, ba, buretak digitalak, eta hori ere bai etapa batzuetan oso interesgarria da. Motivazio aldetik asko engantzatzen dutelako ikasleak, baina zer esanik ez, azkenengo edo maila bajuagoetan ere bai beti daudela gauzak egiteko eta tresnak egokitu daitezke, agian tresna bolumetrikoak dira edo tresna simpleagoak, baina edozer gauza eginda ere laborategia zabaltzea ikaslei beti ondo dago. Hemen ikastetxe honetan adibidez Txorierrin laborategi teknikak ere ematen dira bigarren DBH-en, hirugarren DBH-en, ekartzen dira laborategira eta nire ustez ba, apurtxu bat organizatuz gero ba, gauza ezberdinak egin daitezke. Potoloak, agian proiektu txikiagoak, baina beti interesgarriak. Bai, gakoa egokitzapena dela azkenean, ez? Nahi izate hori, alik eta lehen hasi, eta hori ja, izaeran ere txertatuta geratu dadin, ez da? Bildur barik etapa guztietan esango nuke, barkatu Maitena. Bildur barik etapa guztietan batxilergoan ere egin daitezke kultura zientifiko moduko irakasgaiak aprobetsatuz, eta naiz eta gero ba beste azterketak egon, selektibitatea azterketak egon, edo beste motatako ba, hori, ba, probak pasatzeko ba, beti dago aukera. Galdera gehiago ditugu, Xabier Uriartek dio, eta Elhuyarren zientzia azokan ere parte hartzen duzue? Ane? Bueno, nik aurretik aipatu dudan bezala, guk estima azoka antolatzen dugu urtero ikastetxean bertan, eta horrek eskatzen duen esfortzua oso oso handia da, planteatu izan dugu Elhuyar azokara joata baita, eta inoiz eman dugu izena. Baina proiektu hau ez genuen Elhuyar azokara eraman eta nahikoa izan genuen egia esan ikastetzeko estima azokan aurkestearekin. Estima azoka hori gainera ireki egiten zaio hezkuntza komunitateari, familiak ere etortzen dira proiektuak ikustera, arratzalde batez hori harrera egiten zaie familiei, ikastetzeko langilei eta bueno, pues proiektu hau esan Elhuyar azokan egon. Oraindik. Suena bai, ez da Marta? Bai, guk bi aldiz parte hartu dugu, lehenengo aldiz Ogiaren proiektuarekin, eta iaz, Ogiaren proiektuarekin ere bai beste hobekuntza batzuekin, disiplina gehiago, edo irakas gehiago parte hartu zutelako, pH metro ezberdinak erosi genituen, semisolidoen txat, eta bueno, ba, bigarren aldiz aukera ikusi genuen proiektua aurkezten, Elhuyar azokan, eta gainera ikastetxean beste proiektu bat egin izan dugu eguzkitako krema bat koiztuz, filtro mineralez, urek ez dituztenak kutsatzen, eta orduan formulazio berezi bat prestatu genuen, krema egin, eta proiektu horrekin ere bai aurkeztu izan gara Elhuyar azokan. Esan beharra daukat Elhuyar fundazioak egiten duena edo zientzia azokak zoragarria dela, guri asko gustatzen zaigu, beti ikertzaileekin harremanetan jartzen gaituztelako eta ikertzaileen aportazioak beti oso interesgarriak dira. Iaz Plentzia Estazioko Maren ikertzailearekin egon ginen, orain ez dute gogoratzen abizena, baina berak beste ikuspuntu bat eman zigun ere bai proiektu honetan, eta bueno, segurazki aurten ere bai parte hartuko dugula. Pozgarria da baita balioan jartzea beste askok ere hor, sare horretan ez egiten den hori. Galdera gehiago, Teresak, biontzat, da galdera. Zenbat iraundu dute gutxi gora bera proiektuek, Ane? Ba, gurea bigarren baloaketaren
erdialdean planteatu genuen, bastakit urtarrila aldera eta ikasturte bukara arte iraun zuen. Gero egia da, irakasgai bakoitzean luzapen desberdina daukala proiektuak, bai, modu eskarlonatuan hasi ginela, lehenengo fizika eta kimikan planteatu genuen erronka, eta astiro-astiro gainontzeko irakasgaiak zera integratzen joan ziren proiektuan, baina hori, ebaluaketa bat eta erdi, urtarriletik ikasturte bukara arte gutxi gora beha. Zuen kasuan, Marta? Gure kasuan ere bai ebaluaketa bat inguru. Kultura zientifiko iaz lau saio egon dira astean, aurten kurrikulum berriarekin aldatu egin da eta hiru saio daude, baina iaz bigarren ebaluaketan garatu genuen proiektua, gero gustora zaudu zenean eta ondo lan egiten, ba, enroiatu egiten zara, sortzen dira ideia berriak eta zergaitik ez dugu egiten hau, gogoratzen naiz iaz ama orea sortzeko prozesu horretan hasteko epea behar duzu ama orea ekoizteko, eta ba, kutsatu egin ziren ama ore batzuk, berriro errepikatu behar, baina horre etorri zen zabi, eta bueno, baina lizuna, ere bai, mikroskopioan behatuko dugu, legamiekin batera, eta orduan, benga, beste laborategiko lan txikitsu bat egingo dugu, eta lizunak aztertu, eta orduan hor, ba, egon zeinken, ba, gure dozun beste, baina gero ba, ja maiera eman genion beste gai batzu jorratzeko. Den aprobetsatzen da, ez da? Bai. Zientzian, dena. Zientzia eginez. Beste galdera bat. Arazelik, irakasleen arteko koordinazio orduak izan dituzue? Bai, gure kasuan, bai. Gure kasuan ikastetxeak egiten du, hori, alegin egiten du, zuzendaritza taldetik alegin egiten dute, parte hartzen dugun irakasleon artean koordinazio orduren bat edukitzeko. Bai. Astean gutxienez ordu bat izaten dugu, agian ez dira irakasle guztiak aldi berean biltzen, baina oso garrantzitsua da koordinaziorako espazio bat edukitzea, ze bestela ezinezkoa da horrelako disiplina arteko proiektu bat gauzatzea. Zera, bai, aria jarraitzea saia izango litzateke bestela. Gure kasuan ere. Euki dugu saio batzuk eta gero talde batzuk kultura zientifikoko bi talde simultaneoak izan dira, orduan ordu berean ematen genituen, batzuetan zabi sartu izan da nire taldean ba, biologiarekin erlazionatutako gaiak azaltzeko, ni baino beto agian hartzidurak, metabolismoak eta gero alderantziz ni sartu izan naiz zabiren taldean fizika eta kimikako kontzeptuak lantzeko, batxutan kodozentzia egin dugu, eta arduan hor ordutegiak bai izan da laguntza bat ba, simultaneoak izatea, eta bueno, bai, garrantzitsua da. Bai, gure kasuan ez dute aipatu, baina irakasle batek izaten ditu orduak baita laborategiko lanak egiteko, arloko irakaslearekin batera. Orduan izaten dugu laguntza, laborategira joateko, ikaslekin, taldeak banatzeko, lau lerro ditugu debeatze hirugarren mailan, orduan, osori, bada, lan potoloa da, bai koordinazioa eta baita bai ikasle guzti horiek laborategira eramatea eta ikerketa talde horiek gidatzea, jarripen egitea, beharrezkoa da bai, koordinazioa beharrezkoa da. Eta zorionez gero baita ez, ateratzen den etekin ateratzen dare bai. Orduan aurreko lana oso garrantzitsua da gero halako emaitza jasotze gore bai. Arazeli animatzen ari zaigu, zezera dio, posiblea da zuen ustetan proiektu bat zerotik diseinatu eta aurten aurrera eraman alizatea ikasleekin? Bai. Animatzen bai. Duzuak. Bai. Bai. Indarrak neurtu egin behar dira, ez? Proiektua izan daiteke oso proiektu potoloa edo bueno, proiektu sumetxoagoa eta noski egin daitekeela proiektua zerotik diseinatu, ba, hombre, oso proiektu potolo bat edo botika sarreko proiektua moduko bat agian diseinatzeko denpora behar da, ez? Eta martxan jartzeko denpora behar da, baina bueno, badaude beste gauza batzuk ere egin daitezkenak eta astiro hasi eta esperientzia hartzen joan azkenan gero gauza potoloagoak egiteko. Baina arrankatzea importantea da. Guk lehenengo aldiz egin genuenean ogiaren proiektua zerotik hasi ginen. Gogoratzen naiz azaroan edo hasi ginen, benga, ba, emango diogu buelta bat ogia egiteari, ama orea ekoiztu, eta gero urte horretan garatu egin genuen hiru lau ikasgaiekin. Eta arrankatzea oso importantea da. Lehenengo fase horretan
burtsu bat botatzen duzu proiektua aurrera eta bultzada bat ematen diozu eta gero bigarren ikasturtzean borobildu egiten da, ikusten duzu hobeto non dauzen ahuleziak, non indartu, zelan egin gauzako hobeto eta nire eritzia da hasi behar dela. Gainera proiektu txikia bada esperantza guztiarekin guk ez genuen uste ogia gure ikasleek hain ondo egingo zutenik eta lehenengo aldiz ipini genituenean oratzen laborategian eta ikasten zelan oratzen dan ogi bat eta danak horre ama orearekin eta bar nik esaten nuen nahi ama zelan irtengo da hau noragoaz. Eta gero bat batean urrengo egunean etortzen ziren ogiarekin, eta behitu Marta sartu dugula ban, eta hau, eta bestea, eta familiak implikatu ere bai, eta oso polita da, oso esperientzia polita. Bai, egin behar da, hasi behar da. Ideia datorrenean burura, aprobetsatu, inspirazioa hori hartu, eta aurrera. Ze garrantzitsua esan duzun hori ere, Marta, familiak ere parte hartzen dutela azkenean, ez da? Bereiek ere, bere parte hartze horretan, beraien ikutxu ematen diotela eta hori ere azkenean saretze hori etxeraino eramaten dela. Nadia, galdera oso interesgarria botatzen du. Estin formakuntza beharrezkoa da aldez aurretik proiektuak diseinatzeko eta garatzeko? Ane? Nik uste dut formakuntza beti dela baliagarria. Bai. Baliagarria beti da. Eta horrelako zuek antolatu duzuen bezalako topaketa batetan parte hartza, ikustea beste toki batzuetan zer dan egiten dana, horrek asko laguntzen du. Baina ez nuke esango ez da ere ezinbestekoa denik, ez dakit. Estin kontzeptua argi edukita, nik uste dut Martak esan duen bezala animo eta aurrera. Osa, martzan jarri, buruan duzuen proiektuarekin aurrera bota, eta nik uste dut ibilian ere pila bat ikasten dela. Batzuetan eta erratu egin behar garela, ikusi behar dugula non dauden utzuneak eta astiro proiektuak hobetzen doa zela. Baina, karo, formakuntza beti da paliagarria eta beti da garrantzitsua. Eta aurrera egin ala, zuek ere ikasten zoaztela, ez? Pentsatzen dut, ez direla bakarrik ikasleaz. Irakasleak ere aurrera egiten duzuen poderioz, basatzen duzu, begira hauen ekin eta orain aldiz badakit egiten. Bai. Beste galdera bat, Mailen, ebaluaketa oso bat proiektua garatzeko egoteak, ez dakar irakasgaietako unitate batzuk eman gabe uztea? Marta. Ez, gure kasuan ez da gertatu, baina badinotzuet, erabili dugulako oinarri bezala kultura zientifikoko taldeak STEAM proiektuak bultzatzeko. Orduan, iaz, Lomloe kurrikulum berriarekin, aztertu izan genuen hori kurrikulumak ezarritako gaiak eta bar, eta ez ditugu guztiak jorratu. Batzuetatik agian pasagara denbora getxiagorekin, ala nola medikuntzako gauza batzuk, baina genetika aztertu egin dugu, elikadura, osasuna, pentsamendu kritikoa, metodo zientifikoak, nire ustez egin daiteke. Bai, nire guztiz ados nago, nik uste dut, hombre, arlo batzuetan agian zertzo bait ikusi gabe geratu daiteke noski, bai, eta gero gainera luzatu egiten baldin bagara, eta ikusten baldin badugu zerbaitetan inziditzeko gogoa dagoela, eta bai, noski gerta daiteke, zertzo bait eman gabe geratzea. Baina azkenean, ez dakit Martaren kasua horrela den, Botikasarreko kasua horrela den, baina gure kasua mintzat, bai, ebaloketa bat eta erdi eman genuen proiektu osoarekin, baina horrek ez du esan nahi, ebaloketa eta erdi oso horretan irakasgai bakarra dagoen ikinplikatuta. Zene dute, urtarrilean fizika eta kimikarekin hasi genuen prozesua, ez genuen saio guztietan proiektua lantzen, akaso astean saioetako bat erabiltzen genuen proiekturako, eta, agian maiatzetik aurrera ja fizika eta kimikan ez duten proiektua lantzen eta ari ziren lantzen teknologian edo plastikan. Zene dut, ebaloketa eta erdi proiektu osoak hartzen du, baina irakasgai batek ez dio eskaintzen ebaloketa oso bat soilik proiektua egitera. Hori gure kasuan, ez dakit ogiaren kasuan horrela izan den alaz. Bai, ez gure kasuan sentitu izan dugu temarioa bete dugula, kultura zientifikoko temarioa,
Eta beste irakasgaietan lotura egin dutela proiektuarekin, galdu barik beste jakintza batzuk, eta kontrakoa beraztu egin dela asko, bai irakasgaietan edo beste disiplinatan landutako gaiak, zein kultura zientifikoko irakasgai bera. Eman dugulako temari hori, baina gainera proiektu bat sortuz, bueno, bi irakasgaian barruan eta jorratuz gai guztiak, baina beti lotura eginda proiektuekin. Eta gero nik esango nuke, orain egon den kurrikulum aldaketarekin eta kompetentzietan ebaluatze horrekin, ba, bereziki proiektuk ematen dutela aukera kompetentzia horiek lantzeko, garatzeko eta ebaluatzeko baita, ez? Bai. Lehen aipatu duzue biak gainera jarri duzue hor atentzioa, genero berdintasuna eta inklusioa bultzatzen duzuela, ez da bakarrik, ez? Ezagutza teknologiko zien zientifikoak hori ere erdigunean jartzen duzuela. Eta hori, ez? Galdetzen du Biziarrek. Nola den hori eta nola txertatzen den guzti hori? Bueno, gure kasuan inklusioari dagokionez, lantalde kooperatiboak erabiltzen dira alde batetik. Lantalde kooperatibo horiek dira strukturak ikastetzean ja osotuak daudena, kontutan hartute ikasle bakoitzaren profila ez dituzte beraiek sortzen, badaukate beraien dinamika propioa, ikasle bakoitzak bere rola du, lantalde kooperatibo horretan, eta horrek ahalbidetzen du, nolabait ikasle guztiak inkluituta egoteaz, eta inklusio hori. Eta horretaz gain, DBH3. Mailan badaukagu baita hori aniztasun kurrikularreko taldea, eta talde horrek ere parte hartzen du, ez exaktamente egiten ditugun jarduera guztietan, baina badaukate beraien ekarpen, eta ekarpen oso garrantzitsua, tailerrean ordu gehiago sartzen dituztelako, eta bueno, kasu honetan hori garita meteorologikoa beraiek osatu zuten gainera. Hori inklusioari dagokionez eta genero ikuspegiari dagokionez, saiatzen gara bai erreferenteak bilatzen ditugun erreferente ez baldin badira guztiak gehienak behintzat emakumezkoak izatea. Jon Euria matematikaria etorri zen hitzaldia ematera eta gero inplikatuta gauden irakaslegoaren, esango nuke 80%, ez baldin bada 100%, emakumezkoak gara. Erreferente gisa ikaslentzako hori garrantzitsua iruditzen zaigulako. Badaukagu baita estime makumeak deitzen dugun estime makumeak lotzen duen jarduera pare bat eta hori da gure era inklusioa eta genero ikuspegia zertatzeko. Marta, zuen kasuaren duzu pixka bat, pikin bat Bai. Esan beharra daukat, IFES lehenengo aldiz kultura zientifikoan aukera izan dute irakasgai hau aukeratzen, hautazko irakasgai hau letra zibilbidea jarraitzen duten ikaslek ere. Zabaldu eginda eskaera eta aukera izan dute letraseko ikasleak kultura zientifikoa hartzen eta proiektuak egiten. Orduan egia da, momentu batean, agian kontzeptu zientifiko batzuk ez dutela hain ondo sakondu edo hain ondo esagutu eta kontzentrazio zehatz bateko disoluzio bat prestatu behar da laborategian eta haiek agian behar izan dute laguntza beste ikasleena prestatzeko disoluzio hori edo. Baina aurrera egin dugu proiektuarekin berdin-berdin, hori azkenean izan delako produktu bat danontzako oso ezaguna. Eta alde horretatik, gero taldetan ezberdintasunak beti daude, batzuk izan dira hobeagoak amaorea prestatzen, beste batzuk trebeagoak oratzen, banik eramango dut etxera labean sartzen, banik egingo ditut artikulu zientifikoak orduan hor, bakoitzak aurkitu izan du proiektuan egoteko modu bat edo jokatzeko erabat. Eta hori esango nuke, inklusioa alde horretatik azpimarratuko nuke. Gero zeliakiaren inguruan jorratu egin dugu zeliakoek batzutan ezin dute ogi normal bat jan eta zelan azkenean ez gara konturatzen gizarte bat orekatua nahi badugu sortu eta bultzatu haien paperare edo haien haiekin harremanetan jartzea interesgarria dela, eta orduan horregatik gluten bako giare baieko iztea, dastatzea, probatzea, intolerantzia, glutenarekiko intolerantzia daukaten ikasle batzuk izan ditugu gelan, nik esan dut egin kata, nik esan dut probatu egia, eta orduan hor, ere bai konturatu gara batzutan hori ezberdina garela, eta bakoitzak daukala bere realitatea. Eta hori empatia ere garatzeko gauza ederra dela, ez? Erraminta zoragarri izan daitekela. Azkeneko bigaldera, gaur bai eskatuko dizkizuetola,
Labur eta zuzenen erantzatean mesedez. Ainhoak dio, zelan ebaluatu duzu ikasleen gaitasuna garapena, proiektuetan zehar, edo proiektua ebaluaziotik kanpoko modukoa bezala kontuan hartzen da. Hau da, barruan edo kanpoan egin duzu ebaluaketa? Barruan. Nik uste dute ikasgelan egiten den guztia ebaluatu egin behar dugula, eta ebaluatu egiten dugula. Eta proiektua ebaluatzeko tresna desberdinak erabili ditugu. Hasi galdetegietatik, kontzeptu zehatzak ulertu dituzten, ala ulertu ez dituzten ikusteko, eta gero rubrika pila bat erabiltzen dira, ez? Bai, posterrak ebaluatzeko, maketak ebaluatzeko, elkarre ebaluazioa, haien arteko girua zer moduzko izan den, taldean egin duten lana baloratzeko, elkarre ebaluazioa oso garrantzitsua da, eta bereziki behaketaren bidez. Baina nik uste dute rubrikek horrelako proiektutan badutela pisu nahiko handia. Azkenan produktu desberdinak sortzen direlako, posterrak, maketak, ikerketa txikitzoak, azalpenak ematen dituzte, eta azkenean errubrikak tresna oso baliagarriak izan dira guretzat. Marta, zuen kasuan proiektuan zehar edo proiektua ebaluazietik kanpo? Ez, barruan egin dugu ere, bai, ikastetxe barruan egin dugu, bai, fase ezberdinetan ebaluazio edo, bai, ebaluazio tresnak ezberdinak erabili izan ditugu, rubrikak diseinatu egin dira ere, bai, kurrikulum berria jarraituz, web horri aldean, Botikasar web horri aldean publiko daude, deskargatzeko edonork, nahi duenak, ingeles ez daude eta euskeraz, eta horrek erabili ditugu auskorkezpenak, artikulo zientifikoak ebaluatzeko, infografiak eta beste guztia. Bukatu duetenean proiektua eta bideo bat editatu dutenean Elhuyarra Azokara parte hartzeko, hor ere bai izan dugu Elhuyarra Azokak emandako ebaluazioa. Eta haien ebaluazioa Azokan ere bai guretzako balioagarria izan da. Ikasleentzako ere bai ikusi dutenean Azokan ebaluatzailea hurbiltzen eta berari azaltzen proiektua eta gero sariak jaso edo aipamenak eta bar hori ere bai lagundu digu ikusten zelan goazen proiektuarekin. Eta azkeneko galdera botako dizuet. Amado López de Ipiñak egiten du hau. Kultur zientifikoko taldeetan, irakasgaian, zenbat ikasle dago? Ane? Gure proiektua ez dago txertatuta kultura zientifikoko irakasgaian. Eta debeatzeko hirugarren mailan txertatuta dago, beraz, ez da torre. Uste dut galdera hau zuzenean Martaren txatela, beraiek kultura zientifikoa egiten dela. Gabeitu, iru talde izan ditugu, eta euskarazko talde batean 25 ikasle inguru egon dira. Beste talde batean letrazeko ibilbidea jarraitzen izan dutena badozena bat inguru, ez naiz gogoratzen 10-12 izan dira, eta ingelesezko taldean berriz ere 23-24 inguru. Aurten, Botikasarren, 5 talde sortu dira kimika, parkatu kultura zientifikoan, eta 100 ikasletik gora matrikulatu dira aurten kultura zientifikoan. Beraz, nahiko kopurutsuak dira gelak. Oso ondo. Marta, Ane, mila esker, zorionak bai zuei eta zuen lan talde zein ikasle irakasle guztiei, ikastetxeei ere, hori, estima hezkuntza bultzatzeko zuen esperientziagatik eta gurekin partekatzeagatik. Mila esker eta laster arte. Laster arte, eskerrik asko. Eskerrik asko. Egi esan, gustu ematen du horrelako esperientziak entzun, aurrez aurre ez, entzuteko aukera izatea. Estim Euskadi sarien edizionetan parte hartu duzuen hezkuntza zentro eta erakunde guztiei ere gure eskerrona azaldu nahi dizuegu. Azkenean, posible egin duzuelako guk hemen gaur hemen egotea, guzti hau zuei helarazten. Hasieran esan dizuedan bezala, gaur inauguratu dugun topaketen ziklo hau Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak 2018an abian jarritako Estim Hezkuntza Estrategiaren baitan kokatzen da. Beraz, topaketa honetan gaur egungo esparruari buruzko hausnarketa bat ere merezi duela uste dugu. Horretarako, Amaia Agirre, Euskal Gobernuko Hezkuntza Sailburuko Ikaskuntzaren eta Hezkuntza Berrikuntzaren zuzendaria dugu gurekin. Amaia, kaixo, zurea da hitza. Kaixo Maitanea, arratsaldeon, eskerrik asko, eta pozgarria da,
zuekin bat egin izana, arratsaldean ordu bete hau konpartitu izana. Steam hezkuntzako bi saridunen proiektuak entzuteko aukera paregabea izan dugu, baina zoriondu nahi ditut baita ere aldez aurretik Steam sarietara aurkeztu ziren 186 hautagaiei. Denek egin zuten beraien lana, esfortzua eta maila ezin handiago izan zen. Horien artean 86 ikastetxek lortu zuten Steam sigilua. Eta hori zoriontzekoa da eta danok irabazten dugu horrelako ekimenen bidez. Así que egin nahi dute dana da, zuei helarazi gogoa berriro ere urrengo sari edizioan aurkezteko. Ikusten duzuenez eta entzun dugunez Marta eta Aneri, posible da zerotik abiatzea proiektu bat, ilusioa da behar duguna, eta horregatik bai Botikasar eta bai Etxebarri institutuak zoriondu nahi ditut eta eskertu nahi ditut beraien ezagutza, esperientzia gurekin konpartitu izana. Egia esan da, zer jan ura izan Botikasar institutuko proiektua, ogi hori probatzeko gogoz geratu naz. Horrengoan gonbidatu mesedez. Eta baita ere, Etxebarri institutuko galaxiaren zaindariak, estralurtar horiek ezagutzeko ere aukera nahiko nuke izan. Esango diazue zer moduzkoak diren eta horrengoan be gonbidatu. Horretaz aparte, zoriondu behar ditut bi proiektu hauek eta aurkeztu diren gainontzeko 186 proiektu horiengatik, ze bost disiplinak lantzeaz aparte, hau da, zientzia, teknologia, ingenieritza, artea eta matematikak, bestelako eta kurrikuluma asko aipatu da, bestelako oinarrizko funtsezko kompetentziak landu izan direlako, argi gelditu da, kurrikulum berriari jarraituz, ezta? Komunikatibak, kompetentzia komunikatibak, kompetentzia eleaniztunak, ekintzailetza, pertsonalak eta sozialak, eta hori guztiari gaineratuta genero ikuspegia eta inklusioa. Eta horretaz aparte eta asko gustatu zait Martak balorean jarri duena, ez? Fokua jarri du hasi eta berehala lankidetzan, adiskidetasunean. Xabierrek ez du izan aukerarik gurekin egoteko, baina Xabier izan du gogoan eta goraipatu du beraien artean eduki duten harremana. Eta ze importantea da lantaldean eta lantaldean pertsonen arteko harreman hori, ezta? Gaine, horretaz aparte sinergiak ere aipatu dituzte. Dana ez da gertatzen gela barruan, ez da ikastetxe barruan ere, kanpora atera behar izan dira. Ezagutza konpartitu egiten delako. Kanpotik, bestelako erakundeak, unibertsitateak aipatu dituzte, udalak, eta nola ez, hezkuntza komunitatea, aintzat hartu behar baldin badugu, familiak ere hor parte hartu dute, eta gero gonbidatuak izan dira, beraien seme-alaben, ikasleen, emaitza ikusteko, eta hori kultura hori sortzea, ez bakarrik gela barruan, baizik eta gizarteratzea, hori importantia da. Ikasleek horrela sentitzen dutelako eta parte direlako biziri dagoen proiektu batean. Eta irakasleak zoriendu behar ditut. Bai Marta, bai Ane, eta gainontzeko irakasleak, baita gainontzeko proiektuetan parte hartu dutenak, ze kurrikulumari jarraituz, eta berriro ere kurrikulum berria aipatuz, bertan esaten da, irakasleek duten paper garrantzitsua, rol aktiboa, ezta, aipatzen da. Rol aktiboa, ikaskuntza prozesuetan, gidari, orientatzaile, eta bultzatzaile gisa aritzeko. Eta paper hori gabe, rol hori gabe, ezinezkoa izango zen. Ikasleek beraien onena eman dute, baina gidaritza hori gabe, ikasleen implikazio hori adorea eta ardura, eta balentria puntu hori ez da, ze kurrikulum berria aipatu dute, ez jakintasun, ziurgabetasun hori, ebaluatzeko irizpideak ere bestera batera egin behar da, hori dana gora aipatu beharra dago. Eta gustatu zait baitare aitortu dutelako zuzendaritzaren lana, ze importantea dan zuzendaritzaren babesa, hor hainbat koordinazioa eta sustatzeko programazioak ordutegiak hori dana zuzendaritzatik bideratzen dalako. Zuzendaritza fuerte bat izan gabe, nekez irakasle batek edo talde batek aurrera egin dezake. Naiz da, bakigu irakasle askok lortzen dutela ilargira heltzea be bai, ezta.
baina zuzendaritza importantea da. Azkenean, ekosistema bat da ikastetxea, eta danon artean egiten duguna. Eta nik horrekin utzi nahiko nuke, zeiak dira, arratsaldeak pasatxo ja, egon gara ordu bete, importantena zan, bi esperientzia hauek entzutea, bai Botikazarrena eta bai Etxebarri Institutukoa, eta geratu zaigun zapore gozo horrekin, ogiaz mintzatuta, ba, horrekin utzina zietuztet. Eskarrik asko, eta bai Steam sarietan parte hartzera animatzen zaituztet, eta Hezkuntza Sailetik, Hezkuntza Sailburuordetzatik eskainiko ditugun Steam mintegietan eta gainontzeko formakuntzetan parte hartzera ere gonbidatzen zaituztet, ze esan duten bezala, gure islariek formakuntza beti da garrantzitsua. Eskarrik asko egiten duzuen egunero, egiten duzuen lanagatik. Mila esker, Maitena. Mila esker zuri. Amaia, hitz eder eta inspiratzaile hauengatik eta Hezkuntza Sailetik Steam estrategia martxan jarri eta bultzatzeagatik ere. Eskerrik asko. Laster arte. Arratsaldeon. Eta horrela lehen topaketa honen amaierara iritsi gara. Eskerrak eman nahi dizkizuegu beste aldean egon zareten guztioi, parte hartu duzuen guztioi, eskerrik asko. Eta datorren aste azkenean, urriaren amaikan, ospatuko dugu urrengo topaketa. Beste bi ekimen izango ditugu. Ipuin kontalariak eta ehuntzaileak memoria afektiboak errealitate virtualarekin aktibatzea, Kalasanz Lanbide ikastegiaren eskutik, eta Formula Student Bizkaia Euskal Herriko Unibertsitatearen eskutik. Besterik gabe, datorren asteazkenean ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko.